Zer dute amankomunean irudi hauek? Halako ezer ez zegoen duela 10 urte. Nola izango da gure bizitza hemendik 10 urtera? Etorkizuna eraikiz, Gipuzkoako Foru Aldundiaren egitasmoa da. Gu guztion etorkizuna eraikitzeko egitasmoa. Guztiok batera. Pertsonak eta erakundeak elkarlanean jarriz, Gipuzkoaren erronka nagusiak definitzeko. Enpresak laborategi bihurtuz, ekonomia, gizarte eta kulturarloko politika berriak probatzeko. Unibertsitateen laguntzarekin eta herrialdea aurreratuenengandik ikasiz. Irtenbide errealak erabiliz, gure etorkizuna eraikitzeko modu berri bat. Gipuzkoar bakoitza bere etorkizunaren jabe egiteko eredu berri bat. Dagoeneko ari gara erronka nagusiei aurre egiten eta horretan jarraituko dugu. Guztion artean erabakitako etorkizunak bihur dezala Gipuzkoa, bizitzeko, lan egiteko eta pertsona bezala garatzeko lekurik onena Europan. Kaixo, egun on guztioi eta ongi etorriak Tabakalerara. Eta eskerrik asko Gipuzkoako Foru Aldundiak egindako deialdi honi, baietz esan eta gaur hementxe gure artean zaudetelako. No hay que intentar ser el mejor, hay que ser el más innovador. Hace algunos meses pronunciaba estas palabras un viejo amigo, probablemente de muchos de los que estáis hoy aquí. Ferran Adrià decía que es muy importante innovar también en la gastronomía, porque la innovación se ha convertido en una necesidad en este mundo en el que vivimos, que está en constante transformación, y esa transformación, apuntaba, también ha llegado al mundo de los fogones. Por ello, hoy es un día importante para Gipuzkoa. Gipuzkoarentzat, gure lurraldearentzat, gaurko eguna oso garrantzitsua da. Izan ere, apustu sendoa egiten ari da, etorkizunari begira, gizarte eta ekonomia oreka sendotuko dituen sektoren alde. Eta hori nola egiten ari den? Besteak beste, elkarlanean, gizarte eragile ezberdinekin, ekonomia sektoreko arlo ezberdinekin, elkarlanean egiten ari da lan hori, eta horretarako sortu duen zuzen, etorkizuna eraikiz izeneko egitasmoa. Hain zuzen, sektore estrategiko horien espezializazioan gure lurraldeak nolabaiteko ekarpena egin diezaion Euskadiri. Y una de esas apuestas principales de etorkizuna eraikiz tiene que ver precisamente con la digitalización de la gastronomía, una revolución global que sin duda también ha llegado a nuestros fogones. La digitalización en muchos casos lo que ha traído es algo que ya estaba pasando, con posibilidades también nuevas, pero todo de forma mucho más acelerada. Estamos en un territorio guipuzcoano que reúne unas condiciones excepcionales. Tenemos fabricantes de componentes, fabricantes de menaje, fabricantes de hostelería industrial, de catering, cocineros que tienen prestigio internacional, tenemos una universidad como es el Basque Culinary Center, y todo eso se da en un territorio pequeño. Las oportunidades de la digitalización están en aprovechar los avances tecnológicos para desarrollar materiales que sirvan al tratamiento de los alimentos a su cocinado. Quizás la gran oportunidad sea la incorporación de las nuevas tecnologías a la gestión de nuestros establecimientos y el conocimiento de los hábitos de consumo de nuestros clientes a través del Big Data. Nuestro sector siempre ha tenido una evolución constante y yo creo que estamos en el mundo digital y en este momento es imprescindible para nosotros. Lo que sí me atrevo a asegurar es que la peor solución es no hacer nada. Si todos ponemos en común lo que conocemos y lo que sabemos hacer, a través de esa digitalización podemos ofrecer nuevas soluciones y nuevas propuestas de valor al mercado. Como sector, adaptarnos a los cambios, conocer las nuevas tecnologías e incorporarlas a nuestra actividad. Gastronomía 4.0, lógicamente, si somos inteligentes, pues nos van a ayudar a mejorar.
Gaur hemen gaude Tabakaleran eta arrazoi nagusi bat badago horretarako, hementxe Tabakaleran kokatuko dela gaur aurkeztera goazen proiektua, gastronomia digitalaren laborategia. Lehen aipatu dugu, Gipuzkoako Foru Aldundiak sustatu duen ekimena dela eta etorkizuna eraiki zen ekaimen horren baitan sukaldatzen joan dela pixkanaka. Decimos que es una iniciativa que poco a poco ha ido cuajándose en el marco de etorkizuna eraikiz, pero que en el camino ha ido sumando también otros agentes como son el Gobierno Vasco, el Ayuntamiento de San Sebastián, así como este centro, Tabakalera, y el Basque Culinary Center. Un proyecto que, sobra decir, se entronca dentro de lo que es el sector y el mundo de la gastronomía, que es sin duda una de las señas de identidad de nuestro pueblo, de nuestro territorio y también de la ciudad de San Sebastián. Eta gure gastronomia horrelako proiektu bat zergatik behar duen azaltzeko, agertoki honetara igotzeko eskatuko diot, Markel Olano, Gipuzkoako Aldun Nagusiari. Eskerrik asko, Markel. Eskerrik asko zuri Laida. Egunon guztioi, eguerdion, sailburu, alkate, etorritzaten arduradun guztiak eta lagunak. Eskerrik asko gaurko ekitaldia etorritzatelako. Laidak eta gero bideoan agertzen zen bezala gaur hitz egin dugu nagusiki gastronomiaz, sukaldaritzaz. Eta nik esango nuke, lehenik eta behin, gastronomia sukaldaritza dela gure nortasunaren parte oso importante bat, herri bezala. Herriak, gure herriak, beti baloratu izan du jana, janaria, elikagaia, eta eduki du gainera gastronomia horrek kapazitatea evoluzionatzeko, baina beti sustraiak mantenduz. Beraz, beti eutsi dugu gure kulturari, tradizionalari, baina jakin du sektore horrek evoluzionatzen. Eta nik esango nuke baita ere, gu gerala herri bat kultura gastronomikoa daukaguna. Eta kultura gastronomiko horrek, azkenean ematen gaitu produktuak ezagutzea, sukaldatzea, niretzako oso importantea, gutako askok gure herrian sukaldatzen dakigu, beraz, oinarrizko kultura hori badaukagu, eta kultura horrek azkenean eraman gaitu baita ere herri bezala izatea referente bat mundu guztian zehar. Ez dugu ahaztu behar, hemen Gipuzkoan sortu zala Euskal Sukaldaritza berria mugimendu bezala, la nueva cocina vasca, mugimendu bezala, eta horrek nagusiki eraman zuen gure sukaldaritza mundu guztian ezaguna izatera eta referente izatera. Bai berrikuntza ikuspegitik, baita ere bikaintasunaren ikuspegitik, eta produktua nola zaintzen zuten baita ere kontutan edukita. Nik esango nuke gure sukaldaritzak munduan zehar zenbait balio personalifikatu dituela. Alde batetik, bai, tradizioa, sustraiak, baina baita ere berrikuntza, kalitatea eta lan ona. Horiek osatzen dute pixka gure sukaldaritzaren balio nagusiak. Nola nahi ere, lehenago agertzen zen, ez? Gure mundua transformazioan dago, aldaketa izugarrian. Mundu osoa, gizarteak, herritarrak, hiritar guztiak aldatzen ari dira belaunaldi berriak, eta aldaketa horren ezaugarri importantenetako bat da transformazio digitala. Mundua nora ari den, etenik gabe eta modu geldiezinean digitalizatzen. Eta horrek eragiten dio gure industriari, baina eragiten dio baita ere eta eragingo dio sukaldaritzari. Nik uste dut, lehen aipatzen nuen ez, nosotros lo hemos sabido hacer bien como país, como territorio, como ciudad, desde el punto de vista de la gastronomía. Pero eso no significa que tengamos garantizado el futuro. De hecho, tenemos serios nubarrones que están ligados sobre todo al hecho de que la gastronomía de calidad, de nivel, está bastante ligado al ámbito personal, a la referencia y al talento de las personas. Y por lo tanto, en la medida en que las personas se vayan retirando de la profesión, el propio proyecto se pone en solfa. Y era un problema que teníamos y éramos muy conscientes de ello hace bastantes años. Por eso pusimos en marcha el Basque Culinary Center. ¿Por qué? Guk eduki genuelako 1976an urrezko belaunaldi bat. Euskal sukaldaritzak eduki duen belaunaldirik importanteena. Baina orain dela 52 urte izan zen, sortu zenean talde zoragarri hau. Eta hor ikusten da, pertsona horiek 52 urte gehiago dituztela une honetan gaur. Eta guk orain dela, esaten nuen bezala orain dela urte batzuk, genekien urrezko belaunaldi horrek segida bat eduki bartzuela.
necesitábamos que esa generación de oro de la nueva cocina vasca tuviera continuidad en el tiempo para que realmente siguiéramos siendo en los años sucesivos un referente en gastronomía en el ámbito internacional. Y pensamos que para esa apuesta de futuro es importante, es imprescindible que afrontemos la digitalización. Nik esango nuke digitalizazioa gure sukaldaritzara dagoeneko ja iritsi dela. Andonik aipatzen zuen, da etorri dan gauza bat eta orain hori ari da azeleratzen eta izugarri bizkortzen. Adibidez, online gaur egun egiten ditugu jatetxeak lokalizatu, selekzionatu. Eurei buruzko iritziak online jakiteko aukera daukagu. Edo barne kudeaketa era digitalean egiteko, sukaldeko gailuak digitalizatu egin dira, hornidura, ordainketa sistemak baita ere digitalizatu dira, eta azkenean erabilaren ikuspegitik gastronomia esperientzi bat bihurtu da. Ez bakarrik dastaketa esperientzi bat, baizik esperientzia bat. Eta hortan mundu digitaleak asko lagundu du eta hemendik aurrera gehiago lagunduko du. Beraz, nola izango da etorkizuneko jatetxea? Nola izango da? Nik esango nuke, bi elementu nagusi. Alde batetik, teknologia bihurtuko da maikidearen, erabiltzailearen zerbitzura dagoen kontu bat, eta baita ere jatetxearen kudeaketa egiteko gailu bat eta elementu bat. Eta guk behar duguna da, etengabe jardun, sakontzen, jakintzan, talentuan, gaitasunean eta lidergoan. Eta horrekin eraikiko dugu gure lurraldeko, gure herriko etorkizuna. Horrekin eraikiko dugu etorkizuna. Etorkizuna eraikiz. Horregatik jarri genuen martxan, hain zuzen ere etorkizuna eraikiz. Orain dela denbora bat, bilabete hola, egon ginen Gipuzkoako sukaldari nagusiekin, importanteenetakoak, gehienak ez dalima ziren, iadanak etorri ziren, eta sektoreak eurek plazaratu ziguten, esan ziguten zeintzu ziren bere kezka nagusiak. Digitalizazioa bai, baina beste elementu batzu bazeuden hor jokoan. Adibidez, belaunaldi aldaketa, lehenago aipatu duguna, ez? Belaunaldi aldaketa hori nola eman dezakegun, talentua behar du hortarako. Kezka bat zegoen adibidez, bertako elikagaien erabilera zailtzen duten prozesuetan. Ez dela horren erresa beti bertako elikagaiak erabiltzea. Eta erronka guzti horiek aurre egiteko, guk jarri dugu martxan etorkizunarekiz. Uste dugulako sektore guztiek euren etorkizunari, eurek dauzkaten erronka nagusiei aurre egiteko, importantea dela planifikazio bat egitea eta batez ere esperimentazio aktibo bat martxan jartzea. Esperientzi pilotoak martxan jartzea, transformazio hori aurrera ateratzeko. Nosotros hemos puesto un proceso generalizado de experimentación activa en el territorio de Guipúzcoa, mediante etorkizunarekiz. Diferentes ámbitos, diferentes sectores. Y el objetivo fundamental es que Guipúzcoa sea un territorio avanzado, siempre desde la perspectiva que no podemos olvidar de la solidaridad. Queremos que sea uno de los territorios con menos desigualdad de Europa. Pero necesitamos también una actividad económica que sea capaz de producir la riqueza para que se pueda distribuir de un modo adecuado. Y este ámbito, el ámbito industrial que nos ocupa y también el ámbito de los servicios, es fundamental para crear un empleo de calidad y también crear los recursos que se tienen que repartir de un modo equilibrado. Eta jarriko ditugu une honetan estrategiak martxan, bai zartze osasuntsuaren arloan, bai elektromugikortasunean, baita ere zibersegurtasunean, baita ere aldaketa klimatikoan, baita ere ikusentzunezkoen sorkuntzan, eta azkenik gaurkoan ikusiko dugun bezala gastronomian. Orain, gastronomian referentziko zentru bat martxan jartzeko aukera daukagu. Eta hori egiten dugu, Euskal Herriko ikuspegi osoarekin, erkidego autonomoan Jaurlaritzak lideratzen duen prozesuarekin bat eginez. Jaurlaritzak asko dakizuen bezala estrategia industrial bat eta ezagutzazko bat jarri du martxan gure herrian, espezializazio inteligentea jarri du RIS-3 Europako irizpidea jarraituz, eta horren helburu nagusia izango litzateke egin dezagun apustua onak geran horretan.
Eta guk horri jarraituz, Gipuzkoan egingo ditugu apustuak onak geran arloetan. Zeintzuk dira, hemen ikuste dituzu ez? Alde batetik, por un lado, la fabricación avanzada, por otro ámbito, la energía. Estamos hablando también de la salud humana. Y hay un ámbito digamos, de oportunidad, un espacio de oportunidad, que es el de la alimentación, dentro de la estrategia RIS3 de especialización inteligente. Y en torno a ese ámbito es en el que nosotros pensamos que tiene cabida este proyecto. Pensamos que tiene que ser un proyecto tractor precisamente para que ese territorio de oportunidad cada vez se vaya consolidando. La misión, por lo tanto, de este centro de referencia va a ser el de la transformación digital del sector de la gastronomía en Guipúzcoa en orden a provocar cambios en la industria de componentes y del hogar. Estamos hablando, por lo tanto, por un lado de la industria. Pero también que evolucionen los modelos de negocio existentes en la restauración y los servicios complementarios e identificar nuevos desde el aprovechamiento de las posibilidades que la tecnología ofrece. Estamos hablando, por lo tanto, también del sector de la hostelería. Eta egin nahi dugu gastronomiaren baliokate osoan. Alde batetik, elikagaien ekoizpenean. Beste batetik, elikagaien transformazioan. Hosteleritzan, ekipamentu eta osagaien arloan, eta baita ere gastronomia turistikoan. Antes hablaba de la misión. La visión, en este caso, del proyecto, es el de lograr que Guipúzcoa siga siendo un referente mundial en la gastronomía en el siglo XXI, por su calidad, por su alimentación saludable y también sostenible, y la incorporación de las nuevas tecnologías en la configuración de nuevas soluciones y nuevos modelos de negocio. Hoi da beraz, gu daukagun ikuspegia proiektuaren inguruan. Eta hori egiten dugu elkarlanaren eskutik, alegia sektorearekin elkarlana bultzatuz. Alde batetik nioen bezala industriarekin, eta baita ere hosteleritza sektorearekin. Eta nahi duguna da, elkarrekin, alde batetik sortu, ikertu, esperimentatu eta baita ere balidatu edo baliotatu. Nik gogoan daukat, Beasainen, jaio nintzen etxean, Calle Santa Marian, gure amona Maria Luisak nola zeukan ekonomika bat. Han sukaldatzen zituen elikagaiak, gure familiko elikagaiak, eta ekonomika hartan zegoen ikatzak horrek sortzen zuen txingarrak nola erakartzen dituen hiru anaiak, ez? Erabat hipnotikoa zan, han zegoen argia, ze edarra zan su hori eta txingar hori. Eta baita ere gogoan daukat txinpartek sortzen zituzten hotxak, sensazio hori, ez, entzumenaren ikuspegitik. Benetan ekonomika hura zan familiaren erdigunea. Gogoan daukat baita ere, sukaldean jartzen zuen usaina. Ze zoragarria zan, sukalde hartako usaia, eta ze zaila dan gaur egungo etxeetan hori errepikatzea. Beraz, biztarako, entzumenerako eta usaimenerako zan gune bat guretzako gure haurtzaroaren erdigunea eta momenturik edo gunerik importanteena. Eta ekonomikarek zeukan labe bat. Eta nik gogoan daukat labearek egiten zituen elikagaiak gogoan dauzkat. Ni seguro nago, labea sortu zenean, orain dela milaka urte, zela gure gizakiak edo espeziak elikagaien sorkuntza, elaborazioan ikuspegitik, izan zuen lehenengotako gailua, hasierako gailua. Eta seguro nago, hasiera hartan, seguronez, garai hartako pertsonentzako magikoa zala. Ez? Labe bat. Baina ez zan magikoa. Teknologia zan. Ez zan magia, teknologia zan. Beraz, teknologiak beti eduki du izugarrizko inportantzia gure bizitzan, gure espeziearen evoluzioan. Eta lehenago aipatu dut, hasieran behintzat, gu jarri genuela martxan Basque Culinary Center, jarri genuen,
Uste genuelako gure herrieko talentuak sukaldaritza mailan jarraibidea bertzuela. Que necesitábamos, mediante el Basque Culinary Center, lograr que fuera sostenible el talento indiscutible que tenía la cocina y los cocineros en nuestro país. Y ahora toca realizar el salto tecnológico. Pensamos que la apuesta por la digitalización es un elemento, junto con la estrategia del Basque Culinary Center, y evidentemente muy entroncado con la misma, para lograr mantener ese talento cara al futuro, desde la perspectiva de la ciudad, el territorio y el conjunto del país. Eta horregatik jarri dugu martxan erreferentzizko zentrua, LABE izena eman dioguna. LABE izango da beraz, pertsonak, gastronomia eta teknologi berriak lotuko dituen proiektua. Eta alde batetik, bideratuko diogu gure bere zerbitzua maikideari, esperientzia gastronomikoak edukiko dituena, produktu eta zerbitzu berri batzuen bidez, eta bestetik baita ere industriari, orain dagoenari eta baita ere startup berrieri bideratuta, alegia industria eta proiektu berriei. LABE va a tener 8 objetivos fundamentales. 1, crear talento y startups. 2, atraer nuevas tecnologías y nuevos modelos de negocio. 3, ser un referente en innovación y emprendimiento tecnológico. 4, crear espacios de conocimiento. 5, crear espacios de colaboración entre los diferentes agentes. 6, ser referente en recursos y en equipamientos. 7, crear modelos de negocio sostenibles. Y 8, captar inversión privada. Nola egingo dugu hori gaur ikusten dugun zentru honetan LABEn? Egingo dugu 3 atal nagusiekin. Alde batetik startupen hub bat edukiko dugu, beste batetik edukiko dugu laborategi bat, eta baita ere edukiko dugu 4.0 jatetxe bat. Horiek izango dira proiektuaren 3 hanka nagusiak. Eta ze sozio edukiko ditu, ez? Ze elkarlanerako, ze persona, ze eragile edukiko ditu LABEk. Alde batetik, startupak, nioen bezala. Startupak azeleratzeko inkubagailuak edukiko dugu, bezero eta inbertsiorekin bitartekari lana egiteko zerbitzu edukiko dugu, formaziorako eta produktuak testatzeko eta balidatzeko gune bat edukiko dugu. Beste lagun bat edukiko duguna, beste kide bat, enpresa industrialak, Gipuzkoan horren pisu handia daukatenak. Euren produktuen testeorako gunea izango da LABE. Ideiak azteko, aukera berriak aztertzeko gunea, produktuen garapena egiteko gune bat edukiko du, eta baita ere formazioa barnekintzailetza garatzeko gune bat izango da, enpresentzako. Pixka bat, imaginazioari bira ematen balin diogu, zergatik ez, ikusita sukaldariak edukiko dutela gune bat produktu berriak testatzeko eta zerbitzu berriak testatzeko, zergatik ez adibidez, etorkizunean, sukaldari batek edo persona batek bere etxean, bere sukaldean ez duen eduki behar, bere errezetak prestatzeko asistente virtual bat. Zergatik ez, adibidez pentsatu, edukiko dugula gaur egungo teknologiak ematen dituzten aukerak aktibatuz, identifikazio teknologiaren bidez, ikusentzunezkoen bidez, sensorikaren bidez, adimen artifizialaren bidez, asistente virtual batek lagunduko digu errezeta bat prestatzen. Alegia, hor dauden osagaiak, osagaien elementuak, karakteristikak guzti horiek online, bertatik bertara segituan jakiteko aukera emango digutenak. Gaur egun hori egiteko modu daukagu. Zergatik ez etorkizunean hori egin, adibidez. 3. bidelaguna, hosteleritza sektorea. Pretendemos que el sector de la hostelería tenga un espacio para identificar las tendencias de futuro. Que tenga también un espacio para que los profesionales tengan un contacto con las nuevas tecnologías. Que tengan un ámbito también de formación, tanto en gastronomía como en la digitalización. Y que también tengan un ámbito de asesoramiento, de apoyo. ¿Qué pasaría, por ejemplo, digo, como hipótesis, si un usuario, un cliente,
pudiera también online, en su propia mesa, conocer las características de los diferentes platos y pudiera conocer las calorías, las características, por ejemplo, desde el punto de vista de salud, y pudiera seleccionar su propio menú. Hoy en día la tecnología nos permitiría realizar ese tipo de actuaciones en el propio restaurante. ¿Podríamos hacerlo? Pues bien, proyectos de ese tipo se podrían desarrollar que incidirían directamente en los restaurantes y en los profesionales de la hostelería. Laugarren sozioa bidelaguna, maikidea, erabiltzailea. Guk uste dugu lehen esaten nuen, lortu dezakegula, sukaldean prestatzen diren elikagaien saboretik eta usaimenetik aparte, egotea jatetxean esperientzi gastronomiko bat. Lehenago aipatu dugu, ez? Nire etxeko sukaldea eta ekonomikoa aipatu nuenean, ez? Ze aukera dauzkagun esperientzi bat sortzeko, ez bakarrik saboreak tasatzeko, baizik esperientzi orokor bat, eta hortan digitalizazioak nola lagun diezaigu. Personei askoz ere gehiago gozatzeko eta disfrutatzeko eta ikasteko jatetxe batean, jan baten edo bazkari baten eskutik. Ni lehenago aipatu ditut, oraintxe ez, errepasatu ditut zeintzu diren eragile nagusiak. Baina bi dira niretzako klabeak, proiektu honetan, ezinbestekoak, hain zuzen ere batek ematen digulako espazioa, eta hori da Tabakalera. Proiektu bezala eta espazio bezala. Ez bakarrik espazio bezala, baita ere proiektu bezala. Eta bigarrena, kudeatuko duena labe, eta hori da Basque Culinary Center. Eta orduan, nik eskatuko nioke bi arduradun nagusiei, bai Tabakalera eta bai Basque Culinary Centerreko arduradun nagusiei, Edurne Ormazabali eta Jose Maria Izegari, etortzeko mesedez goltzara. Eguno guztioi, eguardion. Nik lehenengo ingo neuken planteamentua Jose Mariri da, egia da proiektu honen laberen kudeaketa zuen eskude egongo dela neurri handi batean, eta nahi gustatuko litzateke proiektu horren ezaugarriak, ez? Laborategi horre dauzkan ezaugarriak, baliabideak zeintzuk izango diren, ez? Azaltzea pixka bat, labur. Usten badiazu, aurrena nahiko nuke ere kokatu benetan zer suposatzen duen Basque Culinary Centerrentzat proiektu honek, ez? Nik uste dut esan dezun bezala, orain dela ia 10 urte, erakunde publikoek, Aldundiak, Eusko Jaurlaritzak, Donostiako udalak, 7 sukaldariek, Mondragon Unibertsitateak sortu zutela, esango nuke sukaldetik hasita, zentro berri bat etorkizunera begira. Eta uste dut ez zela bakarrik importante izan eraikin berri bat izatea, nolabait ere zentroaren irudi izango zena, baizik eta esango nuke oso importantea izan zela bisioa. Ez genugulako bakarrikan uste sukaldatzea zela egin behar genuen bakarra, baizik eta sukaldetik hasita edo sukaldatzetik hasita zentro interdisziplinar bat sortu behar genuela. Ia 10 urte ondoren, gaur egun Basque Culinary Center fakultate bada, gastronomia zientzietan mundu osoko 32 herrialdeetatik ikasleak dituena, zentro teknologiko bada, aurten gainera Euskal Zientzia Teknologia eta Berrikuntza Sarean akreditatua izan dena, eta baita ere kongresuak, ekimen ezberdinak aurrera eramaten dituen zentro bat da, eren egun aurkeztu genuen Basque Culinary World Prize sariaren irabazlea Italian. Orduan, guretzako guk ikuspegi global horretatik, holistiko horretatik, disiplinarteko tasun horretatik, uste dugu ere importantea dela eraldaketa digitalari heltzea. Azkenean ere zorionak egindako aurkezpenagatik, nik uste dut euskal gastronomia gaur egun errekonozimendu maksimo baduela nazioarte mailan, hori badakigu, baina baita ere badakigu erronkak ditugula, eta ederki azaldu dituzu, kalitatea bermatzea, berrikuntza mantentzea, generazio berriak, ekintzaileak, eta eraldaketa digitala ere erronka horietako bat da. Erronka horietako bat da, eta ez da azkenean okorritu zaigulako, baizik eta inkluso esango nuke,
beste gure eguneroko bizitzan, teknologiak ze garrantzi daukan, sektore ekonomiko guztietara nola iritsi den, inkluso dauzkagun marko estrategiko garbiak, guk ere ikasteko begiratu ditugunak, Basque Industry 4.0 bezala, edo Smart Food Country estrategia bezala, eta guk hor, iruditzen zaigu, garaia dela, eta ederki azaldu duzu, gastronomiak ere nola barneratuko duen, nola erantzungo duen, esango nuke inkluso nola sortuko duen digitalizazioaren eraldaketaren ondorioz etorkizuna. Produktu berriak, zerbitzu berriak, esperientzia berriak. Uste dut, ez dugula ahaztuko, zerk ekarri gaitu nona, sukaldatzeak, kalitatezko produktuak, kalitatezko sukaldaritza, eta hori mantentzea eta hobetzea garbia izango da, baina baita ere badakigu sektore guztietara datorrela eraldaketa digitala eta gastronomia eta jatetxe mundura ere. Eta labek, The Digital Gastronomy Lab, nik ere inglesa sartu behar daukat, genetatik dakarkigu ere, horri erantzun nahi dio, eta izan nahi du esperimentazio, esplorazio, berrikuntza gune bat, batetik front office, hau da, bezeroarekiko digitalizazioak zerrekarriko duen esploratu nahi du, ekintzaileekin, enpresekin, industriarekin, baina baita ere back office deitzen dena, alegia, eta nik uste bideoan ondo esaten zuela Gipuzkoako Ostalaritza Elkarteko lehendakariak, kudeaketan ere, teknologiak eta digitalizazioak asko lagundu behar du. Big data, baina baita ere aplikazio desberdinak, guk orain dela gutxi ere, gure zentroan laguntzen genuen, higienearekin eta osasunarekin jatetxe barnean lanean ari den startup berri bat. Eta ikusten duzu teknologia uste deguna baino txertatuagoa dagoela jada, baina oraindik hau esango nuke irakiten dagoela. Enpresak garatzen ari dira aplikazioak, ekintzaileak daude, eta horri esparru guzti horretan lan egin nahi du labek. Uste dut ere importantea dela, nik ere azpimarratu nahi dut, zentro ireki bat izango dela. Alegia, helburua da lankidetza, leku edarra, hor tabakalerako prisma hori, seguraski, etzegun leku hobeagorik. Hor izango dugu espazio bat, esperimentaziorako. Laborategi bizi bat, living lab bat, eta bertan eukiko ditugu espazio ezberdinak, jatetxe 4.0 bat izango da, esango nuke, gehien ikusiko den espazioa, bertan jatera etortzen denak izango du janari goxo bat, bertako jakiekin egindakoa, ondo sukaldatutakoa, baino esperientzia digitala. Aurkituko du, esango nuke, teknologiarik aurreratuena. Baita ere izango dugu espazio bat ekintzaileentzat, ze munduk osoko ekintzaileak erakarri nahi ditugu, Culinary Action izena duen azelerazio prozesu bat badaukagu eta deialdi berezi bat egingo dugu ekintzaileak ekartzeko. Eta gero, baita ere beste espazio zehatzago batzuk esperientzia berria garatzeko. Eta aldi berean, esaten nun bezala, zentro ireki bat izan nahi du. Guk nahi duguna da, Donostian norbaitek jatetxe berri bat ireki nahi balin badu, eta nahi balin badu teknologia aurreratuena ezagutu zein den eta berak implantatzeko, etortzen badaguk lagunduko diogu. Ze bertan izango dira, teknologia hori garatzen dutenak, teknologia hori ere erabiltzen lagunduko dutenak, eta azkenean, prozesu horretan bidai lagun izango gera. Eta esango nuke oraindik gehiago. Azkenean, proiektu hau ere esan izan duzun bezala, lankidetzatik dator, eta nik uste erakusten duela ere nola herri honetan nola egiten diren gauzak, lankidetza publiko eta pribatuak nola aurrera eramaten ditun proiektu ambiziosoak, eta honek ere ambizio handia dauka. Azkenean ere guk daukagun ikuspegi globaletik iruditzen zaigu mundu mailan erreferentziasko zentro bat izan daitekela, eta azkenean aktore importante bat. Eta horretarako importantea da
erakunde publikoen arteko lankidetza, sektore pribatuan integratzea, industria, sukaldariak, eta hori izango da espazio hori. Eta bai esan nahi nun, lehenengo aldiz dela, Basque Culinary Center horrelako jarduera batetik bere eraikinetik ateratzen dela, ona gatoz, edurne? Etxe honera. Uste dut etxe ederra dela, ez bakarrik kokapenagatik, baizik eta etxe honetan izango ditugun bizilenagunengatik, uste dut gastronomia modu honetan tabakalerara ekartzea ere importante izango dela, eta gauza asko aterako dira hortik. En todo caso, coincido contigo en que en Tabacalera hay muchos espacios, pero que este es el espacio, seguramente, ¿no? Uno de los espacios de referencia que va a tener una función muy relevante. Nik Tabakalerari heldu zedurne, ez? Nik uste dut hor proiektu asko daudela, baina etorkizunarik izan eskutik bi proiektu nagusi garatzen ditugu, bata izango litzateke hau, LABE, eta gero baita ere jarri dugu oendala gutxi bideo izeneko laborategia, ikusentzunezkoak nagusik euskaraz sortzeko gune hori, o espazio hori, eta nire nuketzuk hausnarketa bat egitazten, ni sedur nago bien arteko lotura egon daitekela, eta oroar proiektu horiek Tabakalera osoarekin badaukatela lotura, eta bizkat, entzunen nuke zure... Hasieratik horrela ulertu dugu, ez bideorekin bakarrik, Tabakaleran garatzen ditugun beste hainbeste egitasmoekin ere bai, ez? Nik hasteko azpimarratu nahiko nuke Tabakalerarentzat oso albiste ona dela laberen iritsiera. Eta beraz, niri ongi etorria ematea tokatzen zait, bai laberi, bai Basque Culinary Centerri, Tabakalera osatzen dugun guztien izenean. Esan beharrik ez dago, Tabakalera indartzera datorrela labe, horrela ulertzen dugu, bai ikusgarritasunari dagokionez, publiko berriak erakartzeko izango duen gaitasunagatik, eta baita Jose Marik aipatzen zuen gastronomiaren sektorean izango duen erreferentzialtasunagatik ere. Kultura modu zeharkakoan lantzea denez Tabakaleraren xedeetako bat, eta noski Euskal Herrian, Gipuzkoan eta zehazki Donostian kokatuta gaudenez oso era naturalean txertatuko da etorkizuneko gastronomia aztertzea eta garatzea helburu duen proiektu hau gure egitasmo osoan, ez? Zergatik Tabakaleraren lan ildo nagusienekin bat datorrelako labe. Sormena bultzatzea, nazioartekotasuna, berrikuntza, esperimentazioa lantzea, sormen eta kultur industriekin elkarlana sustatzea, sarean lan egitea eta azken finean kulturarekin eta kulturaz gozatzea. Dakizuenez, zinea eta ikusentzunezkoak eta arte garaikidea dira gaur egungo Tabakaleraren zutabe nagusienak. Eta laberen etorrerarekin ate berriak irikiko dizkiogu bai gastronomiari eta bai arlo horretan lanean dabiltzan kultur eta sormen industriei ere. Bukatzeko, inoiz amestuko ez genukeen kiderik aproposena datorkigu Tabakalerako Prismara, Basque Culinary Center. Eta gaurtik aurrera, labe Tabakalerako aktore berri bat bihurtuko da, Donostiako zinemaldiarekin, Etxepare Institutoarekin, Kutxa Fundazioarekin, Filmategiarekin, Zine Euskadirekin, Zine Eskolarekin eta beste iniziatiba pribatu guztiekin batera, beraz, ongi etorria laberi. Eskerrik asko bioi, Tira, Markel, elkarlana eta elkarlana, ez da hori ari zarete behin eta berriro errepikatzen, proiektu honek daukan irismen hori ez litzake halakoa izango elkarlana ez palego, ez bakarrik gizarte eragileekin, da ipatu duzu eragile desberdinekin, Tabakalerako eta Basque Culinary Centerreko zuzendariak hemen izan ditugu, eta garrantzia ematen diozu baita ere beste erakunde edo erakunden arteko lankidetzari, ez da? Nik uste dut proiektu honek benetan arrakasta edukitzeko ezinbestekoa duela eragile nagusiak bai publikoak eta bai pribatuak bertan egotea. Eta egotea gaina hasieratik.
Eta guk horregatik nahi genuen alde batetik Jaurlaritzak parte hartzea proiektuan, Donostiko udalak parte hartzea, eta baita ere, Elena entzuten zenez, esaten genuen bezala, Basque Kulinariaren Zenterrek eta Tabakalerak berak parte hartzea. Eta gero baita ere, ahaztu gabe, nik uste azpimarratu beharra daukagula industria, eta hor dago klasterra, etxebizitza klasterra ACD izenekoa, hoiekin elkarrena bultzatzea guretzako ezinbestekoa da, eta baita ere, ostalaritza elkartearekin, Gipuzkoako ostalaritza elkartearekin. Guztiekin, pixka bat, ikuspegi instituzionala jorratzen dugu, ikuspegi publiko eta pribatutik, eta guretzako funtsezkoa da guzti horiekin elkarlana bultzatzea. Erakundeak aipatu ditugunez, datozela mesedez, Arantza Tapia, Jaurlaritzako ekonomia garapenerako sailburua, eta Eneko Goia Donostiako alkatea, mesedez. Aixerior. Aixo. Xeri lasai, bai. Donostian gaude, Tabakaleran, eta zurekin hasiko naiz, alkate jauna iruditzen bazaizu. Donostia guretzat eta munduko jende askorentzat gastronomiaren hiriburua baita, eta ez dakit honek ze karpen egingo dion gure hiriari? Zalantzari gabe, gutxienez Donostia da Euskadiko gastronomi hiriburua, eta diot gutxienez, nik uste bere eragina asko zabalagoa delako hori baino, ez? Eta Donostiak aspalditik, aztertu zuen zergaitik gertatu zen ura, eta hemen ondo ikusi ditugu irudi batzuk, eta zer egin behartzen etorkizunera begira, ez? Ez dugu ahaztu behar adibidez Basque Kulinari Zenterren sorrera Donostiako gogoeta estrategikotik abiatzen dela, eta hortik aurrera beste erakundeekin elkardanean, Jaurlaritza eta Aldundiarekin elkardanean, eta baita ere unibertsitatearekin, Mondragon Unibertsitatearekin eta beste batzuekin batera, jartzen da martxan, ez? Gogoeta horri erantzunez, hau da, lortu dugun guzti hori etorkizunean bermatzeko zer egin beharko genduke. Eta proiektu honek azken finean egiten duena da beste pauso bat aurrera eman bide horretan ere, ez? Etorkizunera begira puntan egoteko zer da daukagun guzti horri atxikitu behar dioguna, ez? Eta zer hobe, hain zuzen ere sormenaren tenplu den leku honetan, baita ere kulturaren beste manifestazio bat denak bere lekua izatea. Eta alde horretatik proiektu honek dudari gabe, nik uste albidetuko duela gauza bat, ez? Hiri bezala garbi daukaguna, eta da mundu mailako erreferentzia gastronomikoa izaten jarraitzea, Donostiak izaten jarraitzea. Arantza, te toca viajar mucho por trabajo, ¿no? Estás viendo distintas empresas, distintos sectores por el mundo. Estamos hablando de gastronomía, pero estamos hablando también de tecnología y de digitalización, ¿no? En ese sentido, ¿qué potencial tiene nuestro país? Viendo lo que hay por ahí, ¿cómo lo ves? Bueno, yo creo que precisamente fruto de haberlo trabajado desde el inicio de forma conjunta, en lo que es el plan de elikadura eta gastronomia, esaten dugu euskeraz, gastronomía y alimentación de Euskadi, una de las acciones importantes que aparece entre esas 120 dentro de los ejes estratégicos principales es el de la digitalización de la gastronomía. Siempre considerando, yo creo, dos cosas importantes, y yo creo que lo ha dicho el diputado general en la propia presentación. Yo creo que nuestro objetivo tiene que ser que toda la industria alimentaria, desde la producción hasta el último elemento de la cadena de valor, tienen que aportar a la economía, tienen que generar conocimiento, nuevas empresas, empleo, y desde ese punto de vista lo observamos, ¿no? Y yo creo que desde ese punto de vista tiene un potencial importante, siendo además excelentes, o tratando de ser excelentes. Bikaintasun horren bila ibili behar dugu beti. Eta horretarako yo creo que tenemos que trabajar todos y cada uno de los elementos. La gastronomía puede ser uno importante y además en Guipúzcoa, en Donosti, en Euskadi en general es un elemento de valor, sin olvidarnos de lo que es desde el principio, es decir, desde la producción alimentaria, desde nuestros arrantzales que salen todos los días a pescar, el sector de la transformación alimentaria, el canal Horeca, la gastronomía, los usuarios. Entonces, en todo ese ámbito tenemos oportunidades, siempre eso, buscando generación de nueva empresa, de riqueza, de economía, aplicando la mejor tecnología, no solamente en todo esto que nos explicaba el diputado general, yo quiero hacer especial hincapié también en los elementos de gestión. Yo creo que los ha planteado más de una de las personas que ha hablado aquí. Creo que es realmente relevante el poder trabajar en ese aspecto, que se está haciendo un esfuerzo importante y lo tenemos que continuar haciendo, impulsando proyectos estratégicos como son, bueno, pues como es el que se presenta hoy aquí, el AVE,
sin olvidarnos de la internacionalización, de presentarnos como un referente internacional, pero sobre todo por la calidad, que no se nos olvide nuestra forma de hacer, pero nuestros productos. Los productos propios, los productos locales, la trazabilidad de esos productos, que cada vez se está utilizando más, y sin olvidarnos de las personas. ¿Qué personas necesitamos? ¿Qué formación necesitan? ¿Cómo las vamos a incorporar a cada uno de esos sectores? No es lo mismo lo que necesita un arrantzale cuando sale en su barco que lo que se necesita en un nuevo restaurante que se va a poner en marcha. Ni las tecnologías de cómo se puede conservar los alimentos sin introducirlos en todos esos sistemas que ya conocemos. Es decir, tenemos oportunidades y muchas fortalezas, y lo que el propio diputado general presentaba como un nicho de oportunidad en esa estrategia que tenemos de especializarnos en aquello que somos buenos, yo creo que la industria alimentaria en su conjunto está adquiriendo un valor y unas capacidades relevantes. Sí, por lo que estamos escuchando aquí todo apunta que estamos como en una segunda revolución gastronómica, ¿no?, en lo que es la cocina vasca. Lehen aipatzen genuen alkate jauna, Donostia gastronomiaren hiburu dela, Euskal Herri mailan behintzat bai, baina también es capital de conocimiento, ¿no? San Sebastián siempre se repite, ¿no?, que ahí está el Parque Tecnológico de Miramón, y es importante tender esos puentes entre ese conocimiento y lo que es la gastronomía, ¿no?, que parece que es como algo más terrenal. Yo siempre suelo decir, ¿no?, que en estos días en los que parece que el monotema de conversación relativo a las características que tiene la ciudad es el turismo, pues la gran desconocida muchas veces es esa otra faceta, ¿no?, ligada al conocimiento que tiene nuestra ciudad, y que para mí es la más importante, sin ningún lugar a dudas, desde el punto de vista de modelo de ciudad y desde el punto de vista también incluso de futuro y de actividad económica. No en vano somos sede de 4 universidades, y una de ellas además muy especial, que es precisamente la que viene a traer este proyecto a este lugar, ¿no? Luego, esta es una ciudad en la que existe un alto nivel de conocimiento, y creo que es la base de nuestro éxito, lo deberá ser, sin ningún lugar a dudas, de cara a futuro, ¿no? Y que este laboratorio precisamente pueda poner en valor todo ese conocimiento que la propia ciudad es capaz de generar para aprovecharla en beneficio propio, pues creo que es la mejor inversión que puede hacer. Y querer sorprender también al que venga, ¿no? Si sube a la azotea de Tabacalera y se encuentra con esa nueva cocina, ¿no?, que antes explicaba José María Icega, también queremos sorprender e innovar, es de lo que se trata, ¿no? Sin duda. Tira, eta amaitzeko, Markel Olano jauna, gastronomia ari gara, lehen aipatu duzu, duela 42 urte nola egon zen lehenengo iraultza bat, eta orain beste bultzada, azken bultzada ez, baina oraingo bultzada egin nahi zaio, ez? Zergatik, lurraldeak zergatik behar du horrelako bultzada bat gastronomiari lotuta? Nik lehenago esan dut, gure nortasunaren elementu oso importante badala, ez? Eta hor, daude pertsonak eta daude sortzaileak, eta izan dugu belaunaldi bat errepika ezina segurunez. Nik uste dut, etorkizunari begira guk behar ditugula sukaldariak, behar ditugula proiektuak, eta behar ditugu personak, eta behar dugu talentua. Hor dago koska. Eta nik uste dut azkenean proiektu guzti hauek, digitalizazio guzti horrek, oinarrian dauzkana da pertsonak. Bai erabiltzaileak, ez, bai maikideak, eta baita ere sormen lan izugarri bat egiten duten sukaldariak. Eta nik uste dut, norbaiti dedikatuko nahi bagenie proiektu hau izango litzateke Euskal Herriko eta Gipuzkoako sukaldariei. Nik uste dut eurek direla protagonista nagusiak. Los y las cocineras de Guipúzcoa, del conjunto de Euskadi, tienen un centro de referencia en LABE, y yo creo que son seguramente el motor fundamental, el corazón del proyecto. Hay, como decía la consejera, toda una cadena de valor, pero las personas que crean, el talento en gran medida está en manos de los cocineros, seguirá siéndolo, y yo creo que, como se suele decir, va por ellos también el proyecto. Pues va por los cocineros, por toda la gente que está en el mundo de la gastronomía, que hoy ha querido estar aquí en Tabacalera, conociendo un poquito más de cerca este proyecto, LABE. Eskerrik asko guztioi, eskerrik asko zuei ere bai, zuen ekarpena eta zuen azalpenak emateagatik. Deben de ser ya las 2 por lo menos, ¿no? Así que yo creo que ya casi es la hora de probar esos pinchos que han estado cocinando en la parte de atrás. Mila esker guztioi, hona etortzeagatik, eta ondo bizi beste bat arte. Agur!